Mila bederatzion eta hogeita bederatziko depresio handiak aurreko teoria guztiak kolokan jarri zituen, eta egoera horretan plazaratu zuen John Maynard Keynesek, enplegu, interes eta diruari buruzko teoria orokorra izeneko lana. Aurreko teorien sintesia eta kritika eginez zera defendatu zuen. Merkatuko indarren leia librearen ondorioz, lortzen den orekak ez duela produkzio faktoreen enplegu osoa ziurtatzen. Ondorioz, keinezen iritziz, krizialdietan gaztu publikoa handitu egin behar da, eta nazioaren ekonomian gobernuaren eskuartzea areagotu. Zertarako, ordea? Ekonomia sustatzeko, zikloaren desoreka konpontzeko, enplegu betea bermatzeko eta azkunde ekonomikoaren alde neurriak hartzeko. Bigarren mundu gerraren ondorengo urteetan, teoria ekonomikoak garapen handia ezagutu zuen. Matematikaren erabilera era bat edatu zen, baita ikerketa ekonometrikoak ere. Mila bederatzieun eta irurogeita amargarreneko amarkadaren ondorengo krisiak Orduko teoriak kolokan jarri zituen. Aurrerantzean diru kontrolaren garrantzia ahiagotu egintzen, baita merkatuaren nagusitasuna ere guztia ikusi eta entzun ondoren, ekonomia zer den definitzeko zera esango dugu oso modu laburrean. Ekonomia esaten dugunean, gizarte jakin bateko ondasunen, produkzioaren, banaketaren eta erabileraren inguruko gizarte erlazioen multzoaz ari gara. Ekonomia beraz, erlazio horiek guztiak aztertzen dituen zientzia litzateke. Horra hor, ekonomiaren definizioa. Egin ezazue hausnarketa, entzundako guztiaz. Gu, bagoaz. Aio? Aio.